Gaur goizetik izartuten danak, ez da okingo logurerik urte danan. Dinoie, goizeko garue oinotzik zapaldu ezkero, osasuntzu sentiduko zarala. Ilargizeri begire gauez, itxosuen baino hartzen dauenak, aurten gauze handiz ekingo dauzela. Edo txartogu gaitzu zenan izena, papeltxu baten idatzitze, botaten badun San Juan zutera, geure biziztatik betiko urrunduko dala. Geupe alkarrengandik, urrunegi emondu negue, Londonen, Australian eta Belfasten. Zenbat eta gauze barri gehiago ikasi, askoz gehiago maite da betikue. Zenbat eta urrun hau, handiz hau ikusten da bertokue. Txikitzerik batun gaitzu zilekuek, goiko plazie, matxitzako, akatz eta geure gaztelugatxe. Aiega da egune, dauztabe gauz alkarrengandik hiru pausure. Da gauze bat baino etxagu eskatuko bizizeri. Txarrak eruteko? Eta onak ekarri.